Kaixo Arkakuso, zelan, ze moduz zaude. Ni pixkat kostipauta. Min ondo, gustora. Ui, zagertatu zait hemen? Baina orain entzuten da, ez da? Entzuten da, perfecto. Eta ondo entzuten zait jokuarekin, edo fuertegi dago jokua, edo... Nere hautsa ondo entzuten. Nere hautsa pixkat dago orain bertan. Ez dakit zeo zer harrapatu dudan, baina tira. Ondo nago. Gustora, ratotxo bat hemen egoteko presto ordutxo bat edo lako zerbait. Ezkerrik asko, nere hau sexy baino konstipatua hemen da. Nerabe baten ahotsa dirudi, beti ala oraintxe bertan bakarrik. The Path to Disaster. Nere bizitza. A ber, hau nola da. Ingo batzun, ez dakit nola mugitzen den. bai, guztiz, The Path to Disaster. Vale. Honek salto egiten du. Ostratxo. Aurrera, atzera, ezker eskubi. Gauza asko ikasteko hemen. Ba, ondo. Gaur goizean, eguerdian gehiago, indidate esango dut. Euskadi Erratirako beste azkeneko elkarrizketa trilogiaren inguruan, hau da esango dut, ez dizkit hitzak ateratzen, Hemen bitu aldatzen dira gauza hor. Tolkienen trilogiaren inguruan, hau da, Eraztunen jaunaren inguruan. Zer gustatu arna hau. Zau? Hauek amaitu egiten dira. Beraz, utziko ditugu. Denak amaitzen dira.
Ala da arkakuso. Zure presentziak liluratu egiten nago eta. Zer da bizitza Iruñe gabe? I know, baby. Ah. Hasieratik berriro? Serioski? Ba... Kontatu nizun non egondu nahi zen? Zure... Ez da tokaia, zure jatorriko auzo herriaren laguna duzuna bere tenpluan egon naiz. Noiz ikusiko dugun elkar, ba... Hemendik gutxira, espero. Zenilla... Ai... Ostra, akatzen banaute berriro hasi behar dut. Zure review azken... Produkoaren... Inguno, Japonian ez. Non gurtzen dugu zure... Herriko... Beste gure amankomunean daukagun zuzeneko Twitchlaria. Non gurtzen dute? Yamaguchin, Ez, Andorran bizi da, bino non gurtzen dute. Non gurtzen dute. Ulertu dut. Si tú me llamas, no vamos pa tu casa. Nola zen. Horreko nau, Bai, ala da, proposizio indezenta da, harrapatu nahi baduzu aurrera. Eta harrapatu nahi ez baduzu, ba... Zuretzako kalte. Zuri interesatzen beste harrapaketa bat da. A ber, baduzu galdera bat, zure review azken produktuaren inguruan Sánchezena. Ze produktu da? Agurtu ez, gurtu. Ez dut ulertzen. Zertaz ari zera, ze review, ze produktu? What are you, azken ordukoa? Zeo zer jarri duzu... Bale. Zeo zer jarri duzu ekinta ekinen
streamean, baina gaupa estaino, kaixo. Aigera izketan, arkakusok zeo zer jarri dula, ekintaekinen streamean, zuzenekoan esanez Sánchezen ez daki zer, baina ez dut ezer ulertu. Ez dut ezer ulertu, osea, zer da, zein da asuntoa? Berriak. Azken orduko albisteak. Sánchez bertamedea utzi du bere agenda publikoa gobernu buru gisa jarraitzen duen aztertzeko. Alberto Núñez Abascal PPko Voxeko buruzaile urren zurren lokataren makina martxan jartzea gotzi Espainiako gobernu burua. Sánchez datorren astelehenean agerraldi egingo duela iragarri du erabakiaren berri emateko. Pedro Sánchez Espainiako gobernu burua bertan bera utziko dela datozen egun eta esekutibare buru jarraitu barrote duen aztertzeko. Begoña esekutiboaren buru. Gehitutago diete merezi duen ala ez, erantzuma behiatze naiz eta eskuinak eta otra eskuinak politika lokatz bihurtu nahi. Gobernu buru gisa jarraitu behar dudan, edo horri uko egin. Idatzi du ez dut ulertzen. Presidentearen emazteari. Hoi bala, ostra. Emaztearen kontrako horrekaririk gabeko erasoa ditoratu du gobernu buruak. Egorari eusten jarraitza merezitzen galdetu dio bere buruari. Zein gutunen ziurtatu denen, nahiz eta eskuin eta otrosko politiko bere buruaren karikatura batekin, sekula ez da karguari etxikita egon. Bete barrari kompromiso politiko eta zerbitzori ordea bai eutxi behar diet. Nik ez ditut kargoak atxegin. Antzukizun goren horiek balioan jarri nahi dut, herriak aurrera pasoak eman ditzan. Hausnarketa... PP eta Voxen aurka egin du Espainiako gobernu burua. Gauza ze atera da emakume honen inguruan. Ze atera dute edo zer da... Karo, gauza da... Ez? Osea... Zergatik utzi beharko luke. Ez dakit, oraintxe bertan, orain irakurriko zaituztet, A ver. Kapaz dut eskunderrek estatuko horpe bat egiten ostia. Oso jebizeten da, baina Podemos egin duten berdina horretik. Bai, Podemosen gauza berbera. Baina politikare bate bere kargo utzi dezak ez dakin... Bai, hori bai, ikusi utzi dezakera. Kontua erasoien artean badela salakete publikoak edabide ultraeskuindarren aldetik artxibatuak izan direnak. Ez dutela oinarrik. Inventada maxima, bai, seguraski, bai. Osea, azkenean da dena desestabilizatzeko. Marinbiaseko EH-en oso ezaguna dituguna, epaitegietara iristea lortu dute. Ez dakit, ez dakit. Ez dakit zer esan. Esan igual epaitegitara lortu dutela esateko, pues igual Sánchezek nahi du sortu egin berri bat super eroa, hau da, utziko dut presidente izateari, horrela jartzen dute mai gainean arazotxo hau mai gainean geratzen da. Txune? Arazo hau mai gaineratzen da, jendeak ikusten du, eta jendea indignatzen da ultraeskuinaren aurka. Igual hori da pixkat estrategia, ez dakit, Se viene la idica.
igual ere da en plan eginarazi que enseñen sus cartas. Bai, tipo, esango dut, hori, pues hori, esan du gauza bat supereroa, orduan utziko dula, agertu da komunikabide da bide guztietan, eta orain viene el pulso. Eta pulsoa botatzen badute, edo aurkitzen dute benetan zerbait, baldin bada dena invent bat, geldituko dire, amaituko dute oso gaizki ultra eskuindarrek. Osea, ni baldin eta ez banu jakingo, osea, nere mazteak egin izan balu zerbait, benetan deitoragarria, ojo kuidao. Baina, baldin badakizu ez duela egin, eta PSOEk daukan boterearekin, jo les echo el pulso. Irabaziko duzu. Dakite. Lasai, ni bi gauza dituragarri ditut Atletikekoa izatea, eta bain zapaltzen gaituen estatu baten selekzioan deialdi batean egotea. Bi gauza dituragarri dituzula, zuk zeuk. Oso troltza da, Hainbeste jantxu ikusi ditugu dagoeneko edo zer gauz izan daiteke. Ama. Zure deitoragarritasunean ez dakit zertaz ari zeran, ez dakit noretaz ari zeran, zutaz ari zera, o... Eta Espainiako selekzioari baiezkoa esan zenion? Akaso Espainia jokatu behar zenean limsik egiten zenuelako. Saskibaloia eta zari zerala imaginatzen dut. Horra gertu zaidan pakete hau? Ei! Ostra, horienekin egin zitekenik. Hori izan dena pakete. Nire espezialitatea barratzen. Hori da norbaiteri kontatu zenion trolea. Hori bai oroitzen dudala.
Bai, olako gauzak oroitzen... No! Oroitzen ditut. Game over. Horrek esan nahi du, hasieratik hasi behar dudala berriro. Usadentzat continu infinito. Hori, rollo, jarraitu dezakezu nahi duzun guztietan, hasieratik. Atletikeko aizaterena hori ez dut oroitzen dena den, Emakumeen atletikekoa ez baldin mazera, orduan bai. Bueno, joko hau suposatzen da dela bide batez. Super Nintendoko existitzen den tailenetarikoa. Eta garestienetarikoa ere bai. Kartutxo bakoitzak igual 500-600 pavo balio ditu. Esan dituzun trola guztietatik Arkakuso zeintzu ziren benetazkoak? Denak ez. Beti izango da tubi kontinu. Besterik gabe. Jokoaren txiste bada. Jarraitu dezakezun nahi duzun aina lehenengo pantailatik. Garestia izatea zer, zu eta nire arteko elkarrizketak. Oso garestia direla. Garestia aterako litzaidake errepikatzen duan oro dirua ordaindu beharko banu. Zorionez, ez da horrela. Gimnasioko esan ezik, jaia. Baina berriro esango dizut, atletikekoa zera? Gimnasiakoa. Hori dio pertsanakadan kamisetak. Ni badaukat Los Angeles Clipperseko kamiseta bat. Eta horrek ez duzan nahi Los Angeles Clipperseko nahi zenik. Egia esan gustatzen zitzaidan garai hartan
Chris Paul, New Orleans Hornetsen zegon 2000 hamarkada amaieran zegon basea, eta txeginun baitare pues hori, juntzen Los Angeles Clippersera aurrerago, eta bere kamiseta nahi nun lagun bat ara juntzen, estatu batuetara juntzen, eta zanean, lortzen digazun Chris Paulen kamiseta, eta ez zidan lortu, bino lortu zidan garaiko basearena. Basearena ez, garaiko pivotarena. Horni zeon ni batzutan. Beste historiotxo bat daukat prest kontatzeko, baina gaur ez da izango. De mis jorniadas. Horrelako ja nahi ni, zuk troleatzen baduzu Arkakuso, nik ere bai. Clickbait hauti dut bai. Hala baita, nire xedea. A ver. Este ez nire troleatu, Ez da pentsatu ere. Sesioa eduki behar dugu ez dela, Ai, ez zer gabe gelditu naiz. Hilda. Nere horni gertakaria kontatzen badizkiazu, noski kontatuko dizkizu dela. Bino gertakari horiek kontatu aurretik, badakizu, gustatzen zait jendea pixka bat berotzea. Gero esan dezazun, doble maulerrek berotu egiten zituela. Labean. Ze batere gustatzen hau. Ulertu dut bai. Bai, ni naiz gehiago labean berotzen dudan hoietakoa, ez mikrouingailuan, ze badakizu mikroungailuan gauzak berotu egiten dira, bino ez dira sukaldatzen.
Eta ni bestelakoa naiz. Ni berotuko zaitut bino, gero ere sukaldatu. Esperientzia daukadan, ez dut esan, badakizu... Maldeo josa daukadalanik. Ez, neskaneria maldeo josa da. Nik ez daukat erremediorik. Ostra, zuntxitu nago zerri honek. Ez, nik ez dut pikanterik hartzen. Ez eta azukrerik, nik oso ondo egiten dut komuneroko bidaia. Orain ikusiko dut. Joe. Haize ona. Bekoan ze jartzen du? Sanjos. Azukrerik ez. A ber, azukre refinaturik ez, vale? Berriro bera. A ber, noizean behin zeo zer hartzen badut, ez da ez gertatzen. Milionere dieta orokorrean azukrerik ez dago. Osea, azukre esan bezala, jo, zergatik erortzen da. Azukre refinaturik, hau da... fruta jaten dut. Alkakuso da... Alkakuso ez dakit oso gozto dagoen, azken aldi honetan. Ez dakit oso goztoa den hartzeko, gaur egun. Nahiko pikantosa dago, gure alkakuso. Pikantosa eta ez pikante, pikajosa gehiago. Zerria. No zerria. Gazta eta piperra delako. Gazta eta piperra, esan nahi duzu, gazta eta piperra. En que quedamos. Gazta eta piperra izango da. Dakizu zertzeran ere. Azken aldietan dioz, inoiz doztatu nahi duzu eta nahi zenteratu. Ongi datzi duzu. Zalantzatan nenbilen nik. Ez lasai. Ni dastamendurik dagoenetan beti consentimiento.
Niri gauzak jendeen artean elkarbanatzea gustatzen zait, eta ez niretzako bakarrik edukitzea. Gatza jendelduak ezin du hartu eta ze bizitza miseria. Bai ba, eta gaztak kriston gat pila dauka. Espero daztatzen autenean jendea consentimiento egitea. Bai, consentimiento y con consentimiento. Ez izenean ez du gatik, bino gatak dauka, bueno... Gasna. Oso guapaza da argazkian, by the way. Vale, ya está, hil naiz. Banekin gainean saltatu nezakela. Hola? Gas ez, gas nadena. Ai ama. Algakuso mesedez, Utzi txiste txarrak niretzat. Jokoaren inguruan esan behar dut, lehenengo aldia jolastu nuela, 30 segundutan inuela game over. Eta iritsi naizela, bueno, bastante urruti, nire lehenengo partida izateko. Pena da hori. Akatu bezain laster berriro hasieratik hasi behar dela, baina bueno, tira. Ni jolastu ditudan joko guztia bezala. Mila esker zuri, argazki horiek pasatzatik. Ez dakit ze klipeatzen ari zeran, edo zure klipa pasatzen ari zeran, bino, bueno, gero ikusiko ditut. Eta eskertu dizu klipak egitea, ze azken alde hontan inork ez dit klipik egiten. Klip eta nahi dezuna. Mucho argakuso. Nere jorn historia kontatuko ditut, bino ez da unea, ez da gaur ez da unea. I'm sorry. Hori larun batean edo lako zerbait. Jende pixka gehiago dagonean. Da, beste historia bat demostratzen duela madarikazioarena egia dela. Usan horri. Larun bat honetan...
dantzako ekimena daukat. Etorri nahi baduzu, Hondarribian dantzatzen dut. Izan ere, etorri beharko zenuke. Nafarroako erregin bezala. Txoina, aurkitzen dudan. Ea aurkitzen dudana. Bira. Txoine. Baby. Horeretan egongo zera. Txoin. Neskato. Ikusten ari zeratu ez da. Hondarribia eta Maiurren senietza larun batean izango da. Ekitaldiak bi atal izango ditu, alde batetik karrera instituzionala eta bestetik Arma plazan egingo den herri ekitaldia. Protagonistak gu dantza talde bezala. Larun bat hontan, apilaren 27an, hori dela, larun bat hau, takata. Azken gaztelua, azken portua, Hondarribia, Nafar Erresuma, 1524-2024, ekimenaren ekitaldi esanguratsuena da, Hondarribiko udaletxea Arma plazan izango den erdigune nagusiak. 5 urte. 5 urte betetzen dira Hondarribia Nafarroa Erresumaren azken itsasportua izatera utzi zionetik, gaztelako eskuetan geratu zelarik. Amaiurreko gazteluaren eta Hondarribiaren zeresan garrantzi historikoa balioa jartzeko eta Hondarribia Amaiur eta Baztanen arteko lotura kulturalak eta hidrologikoa kontutan izan da, bairekin harremanak indartzeko bi herriak senidetuko dira. Beraz, espero dut gure gaur egungo Nafarroako erregina ekitaldira ere etorriko dela. Bai, zu kontatu duzu. Ez ditutela bidali. Egon beharko zenuke. Akakuso handiaren baimena behar dugu. Ze ordutan da. Jardunaria bigan atarla, Arma plaza, bi ekitaldi ezberdin daude, alde batetik 12an, Hondarribiko udaletxeko areto nagusian, arre instituzionala egingo da. Hondarribia Maiur eta Baztango alkatek parte hartuko dute, piripipatapa. Jardunen bigarren atala Arma plazan burutuko den herri ekitaldia izango da 12:30 aldera. Euri egiten badu, itxasetxean, ondoan dago. Osea, Arma plaza eta auditorio ondoan daude. Bertan espata antzariak, txisturariak eta Amaiur Hondarribiko abes batzak ariko dira, ia 130 lagun inguru. Bierren artean herriban elkarrantuko da, eta ekitaldia amaiera emateko petxi abizlariak Amaiur gaztelu baltza kantua abestuko du. Ikuste 12ak, baino pixkat lehenago, jaitsiko gerala, hasiko gera jeisten udaletxetik agintari politiko hauen harrerara, eta handik 10 minututara edo pixkat igoko ditugu gora. Edo igual 12tarako udaletxean egon daitezen. Eta gero beraien sinadurak eta dena delakoak egingo dituzte. Eta berriro ere udaletxetik bertatik aterako gara 12 aldera. Depende zenbat ardatzen duten hau eta hau egiten. Osea, hemendik ona sinadura horien denbora epearen arabera. Bino, esango nuke, 12 baino lehentxiago hasiko gerala gu. Toki berean, udaletxean berean, osea, kale nagusian bera, udaletxetik kale nagusian bera, kale nagusiko beko aldean harrera egin, udaletxera igo, eta gero udaletxetik Arma plazara justo kale nagusiaren goian dago, da dena rekta batean osatuko da. Ezin dut horretan nago ordu horretan, horreta birkonkistatzen. Baby, larun bat gauean, baina egin dezakezu Jorn Historiz kontaketa 11-12 zuzenekoa dugun elkarrizketa bat egiten. 11-12 zuzenekoa dugu elkarrizketa bat egiten. Ez dut azken hori ulertu? Ez dut azken hori ulertu? Baby? Babyrena ez zait gehiago gustatzen, Baby.
Jokinek eta biok. Oi, bala, ostra. Hori da ulertu ez dudana. Du gauean zuzenekoa egin dezakezu. Ez, zeren gauean gero bazkari egongo da, eta liatuko gera. Eta igual historia berriak ekartzen dizkizuet, freskoak. Orduan ez duzu nahi, larun bat batean nik olako zuzenekorik egitea nahi. Liatuko gera, Trikuxa bere, otro majo. Jende jatorrarekin biltzen zera. Haze pertsonaiak elkarrekin. Nik behin parte hartu nun beraien bilera klandestino batean ez daño. Esaten dut zure gu pertsonak ez gara sareko eduki sortzaileak, berdina da. Esaten dut zure dantza taldearen gatik. Ez. Zure gatik ari da. Zuen gatik ari da. Hori argi daukat. Horreken indun jo behar. Oso vuelta de rosca nago, bastante vuelta de rosca, bai. Baby berriz? Beti eman dit nazka pixkat, babyren asuntoak. Ez esan gauza horiek, esan behar duzuna zure jornistorixa. Behin bada. Nere jornistorixa etorriko da. Aurrerago etorriko da. Beste botako ditut hemen dituan Story Cues botako ditut eta esmatuko dut zure Horny Stories rokanboleskoa. Bota nahi duzunan, eska. Baina ez dut uste superatuko dutenik nire benetako historia. Bidaliko dizut audio bidez. Oia, nondik etorria duneko bitxo hau. Bidaliko dizut audio bidez zuzenekoa jar dezazun. Hori bai, nahi duzuna. Ez dut jarriko, baina bidali nahi duzun guztia. Bueno, a ber, nahi duzun guztia. Bueno, bai, nahi duzun guztia. Ausartzen zeran guztia bidali. Behar dena badaukazu. Tijerate zurekin oroitu naiz aste hontan. Zure tenpluetan barrena egon naiz. Aste hontan.
Ez duzula ezer gehiago esango, Ez bina usaria zen, Nere barrenetan egon zara kaka asko, what? Baneatuta, ate, zertaz ari zera. Ez naiz zure barrenetan egon naiz zu gurtzen zaituen herrialdean. Ez agizagatik erortzen den hor. Bai, oso polita. Baina bakizu ze herrialde den hori. Erortzen da toki guztietatik. Azken aukera uste dut. Azken saiakera egingo dudala. Bai, zer. Ate. Ez da Barainain. Barainainen ez dautuzte gurtzen. Nik dakidana. Agurtzen, igual, ezagutzen zaituenak, baina ez gurtzen. Nola ez dute gurtuko ate herriren batean. Noski baiet. Baina bereziki. Badago tokiren batean beste inon baino gehiago gurtzen dutena. Mundu hontan. Atenas, bai, Grezian, Atenasen konkretuki. Atenasen izan du nahi. Ari ez geranez, ari batzuk sakrifikatu ditut, zure osasunera. Ea malde ojozak entendidazun. Aurpegia leku guztietan dago. Atenasen... Ostras, etxarra. Parabólicas. Grazia pixkatit dita onartu beharra dokada. Atenas parabólicas. Ai... Baneatu behar dute 5 minutos, arkakus. Ui, ama. Eta bromari txikitatik entzun da dinez, pues bai. Bai, guztiz. Ale, ate, eskerrik asko mendi pasatzeagatik. Igual azken saiakera izan da, ez dakit
askoz gehiago geldituko nahi zen. Baina nik uste bihar akaso beste zuzeneko bat egin beharko da. Gora barainain, goratenaz. Biarra txalde zeituzula, bueno. Muxo handi bat dena den. Berriro ere, mila esker pasatzagatik. Te pasas. Zara keixatuko zenbat eduki ematen ari natzaizun baby. Babyrekin jarraitzen dugu, Ez, inoiz ez naiz kexu. Arkakuso. Klipak atera historia kontatu, dena ematen ari nahi. Jarraitzen dugu babyrekin, Deitu izuten noizbait baby baina benetan. Neri gertatu zait batez ere telefonoz. Segundan horekin hitz egin, esatea ez, o maitia, maitia oso arraro egiten zait. Eskerrik asko maitia. Eta baby ere esan didate. Gracias, baby. Eres muy majo, baby. Segun norki gazten dizut, ez ezagunetaz ari naiz, Karo. Hori deitzen dute zerbitzu tekniko baterako dolako zerbait eta... Gracias, baby. Oye, baby, es que tengo este problema. I'm your baby. Zuk nahi duzunean deitu baby. Zuri? I'm your baby. I'm apuntatu da, Oso latinoamerikar darra da babyren asuntoa. Zuretzat kanadiarra da. Ni kanadiarrez ez dakit bino, kanak baitut franko. You know you love me, either you, I love you, my heart, and we will never ever be apart. Este polita. Este polita kenduta baldin bazera acosadore bat.
bizitza. Ai, Kanada, vale, Justin Bieberrena da hori, lehen esan duzun bezala. Ah! Kostatu, benetan ez dakit. Abestiaren iturria, bino pixat esanez, Kanada eta ez dakitze, bueno, deduzitu dugu. Ez duzun testu inguru gehiagiri jartzen ez dara? Batzutan zaila da, harrapatzea. Arkakusada hauek. Zerrikeri den hori, Osa, saltatu behar dut naita. Salto bikoitza eman behar da naita. Zerrikeri. Zegatik ez naiz iritsi? Akaso eskapo indizulako, zerk egin dit eskapo? Zer dugu? 10 gutxi. Nik uste hemen utziko dudala. Jokua oso ondo dago, pentsatzen una baino bastante hobeto. Harrapatzen ez dudan hori, vale. En fin. Bai, klipak ikusiko ditut, neska, config. Select isha, bueno, vale, oso ondo. Klipak orain, ikustea nahi duzu? Edo nire orain ikustea nahi duzu? A ber, non ikusten dira klipak. Twitch, klipak, kanala. Bueno, ireki ditzazket chatean. Uy. Chatean, uy. Chatean. Ez dakiz gertatzen zaidan gaur super alteratu nago, lasai, neska? Lasai. Ega duzu, gelditzen gara, eta kontatzen didazu. En euskera no decimos hola. Banekin gainean saltatu nezakela. ¿Hola? Vale. Ai, nere erderatasuna. Eta bestea zein da? Beste zein da... Bi egin dituzu, ez? Ez dituzu bi egin? Lasaiago nago, baby.
Masoak izolteatu zuen egunak edo triste zuen egunak eta ez dakizu zeba. Bai, gortatu dira. A ber, zer dakargu. Demaulerri labean kozinentzia gustatzen zaio, jornia da txegi hau ona izan da. Nire jorni gertakaria kontatzen badizkiazu, noski kontatuko dizkizu dela. Bino gertakari horiek kontatu horretik, badakizu, gustatzen zait jendea pixka bat berotzea. Nire jorni gertakaria kontatzen badizkiazu, noski kontatuko dizkizu dela. Bino gertakari horiek kontatu horretik, badakizu, gustatzen zait jendea pixka bat berotzea. Egia da, guztiz. Guztiz. Bai, John Leezen horria irekitzear nengoen, egia esan, baina eskerrik asko ez daño. Eskerrik asko. Kriston klipazoak, bai, hala da. Batez ere bigarrena, lehenengoa ez. Lehenengoa igual... Ez doiaz ez esako, baiti. Bai, lehenengoa ez. Bigarrena bai. Ba, listo. Ingo dut zitalkori oldarralia. Eskerrik asko, hemen pasatzeagatik, eskerrik asko, klipengatik, egia esan faltan nituen klipak, neure buruaren klipak, eta ez nituen nik neuke egin nahi, ze da nire buruari txalotzea bezala, eta ez dut hori nahi. Jada ez daukadana hainera behagotxa, baina ez edazu gauzatxo bat, pertsonan hitz egiten dudanean nera behagotxa daukat. Osea, zurekin hizketan hitz egin dugunean kalean, ze ahots daukat. Ze iruditzen zait daukadala ahots bat pixkat me. Batzutan kantatzen dut eta nere kanta grabatzen ditut edo jendeari kantatzen diot eta ez zait bat ere gustatzen ahotsa. Uste dut oso gaizki gelditzen dela eta ez daukadala ahotsik kantatzeko. Baina tira, ondo pasatzen dut hori egiten, así que igual noizbait kantatuko dizuet zuzenekoan. Oso gaixi kantatzen dut, baina ez nazulako ni entzun. Agian bai. Baina bai, kantatuko dizuet egunen batean zuzenekoan. Etxean jenderik ez dagoenean, ze bestela, bueno, jendeak asko sufrituko du. Nago lehenengo jornistoriak entzun. Jornistoriak ongo dira baina pixka bat, pikin bat, aurrerago. Ahotsa pixka bat hobeto daukadanean izango da. Zitalkoren kanala, zitalko da, ez da? Itxoin, hemendik egin ezake. Zitalko. Hori da. Eta berriro, lehen bezala, mila esker, hemendik pasatzeagatikan, kontaktuan gaude, eta zitalkori behintzat esea ez dute oldarralia letra larriz. Eskerrik asko, aio...